Kaixo, bideo honetan erakutsi nahi dizuegu nola adostu dezakezuen zuen seme-alaben tutorekin bilera bat. Normalean bilerak egiten dira ebaluazio bakoitzaren bukaeran, zuen seme-alabek lortutako emaitzen inguruan hitz egiteko. Nola egiten den hau? Hemen gaude ja Indikako aplikazioan eta etorri bat zarete honetara, menu nagusira. Menu nagusi honetan badaukagu hemen bilerak izeneko botoi bat, honetan ematen dugu, eta orain ikusiko dituzu beste bilera batzuk, orain arte izandako bilera batzuk. Zuek eskatu behar duzu bilera berri bat. Orduan ematen diozue botoi honi eskatzeko beste bilera bat. Irekiko da hurrengo menu. Hementxe agertzen dira oraintxe bertan hiru izen, baina zuen seme-alabak izango ditu tutore bat edo gehienez jota bi. Orduan aukeratu beharko zenukete tutorearen izena. Kasu honetan ikasle honen tutorea Arantxa Juanena da. Eta eskatu behar duzu bilera presentziala, bale? Badaukagu beste aukera bat, telefonikoz, emaila bidez edo bideia, baina gure bilera guztiak beti dira presentzialak. Orduan, ziurtatu behar duzu presentziala markatuta dagoela. Esten baldin baduzu pixka bat berago, hemen ikusi dezakezue borobilduta edo borobil naranja batean sartuta, zein egunetan tutoriak eskaintzen dizue saioren bat berarekin biltzeko. Adibidez, hemen azaroaren 28 klikatzen baldin badugu, ikusten dugu badituela bi tokitxo. Arratsaldeko 3:00 3:30 arte edo arratsaldeko 4:00 4:30 arte. Vale. Igual, azaroaren 28 ez daigu interesatzen ez bata ez bestea. Orduan beste egunaren bat bilatu beharko dugu. Pasatzen gara hurrengo hilabetera eta hilabete honetan ikusten dugu badaudela abenduaren 2an, 3an, 5an, 9an eta 12an hutsuneak. Orduan etortzen gara banan-bana eta ikusten dugu abenduaren 2an astelehenean, badaukagu arratsaldeko 3:00 3:30 arte saioaren bat. Berdin gertatzen da abenduaren 3arekin. 3:00 3:30 arte. Ostegunean abenduaren 5an badaukagu bi aukera, 3:00 3:30 arte edo 4:00 4:30 arte. Bueno, zuek orain adostu beharko duzu zein eguna eta zein saioan edo zein ordutan nahi duzu bilera, eta imaginazazue nahi duzuela abenduaren 12an eta 4:00 4:30 arte. Orduan etortzen zarete honetara eta markatzen duzu horretan. Hemen agertzen da norekin bildu nahi duzuen, Arantxa Juanenarekin, zein momentutan egiten duzuen erreserba hau, eta oharretan jarri dezakezue nahi duzuena, kaixo, ados, edo nortzu joango zarete, bi gurasoak joango gara. Eta eskatzen dugu bilera hori. Berriro eman beharko diogu eskatu bilerari. Eta jazta agertzen da hemen eskatuta. Eskatu duzu abenduaren 12ako, arratsaldeko 4ako, eta egoera momentuz agertzen da eskatuta. Eta mota presentziala. Abisua iritsiko zaio tutoreari, eta tutoreak normalean egingo duena da onartu eskaera hori, bera jarritako hutsune horretan. Zer gertatzen da? Tutoriak onartzen duenean, zoritxarrez Indikak oraindik ez duela jakinarazpenak bidaltzen familiakoei, zuei, abisatzeko onartu duela. Baina, orduan nire gomendioa da, handik, egun batera edo bietara berriro sartu Indika aplikazioan eta begiratu bileretan, ea egoera hau eskatutatik pasatu den onartura. Bestela, 3. aukera bat da baztertuta egotea. Hau oso egoera arraroa da, zeren tutoreak eskainitako hutsune batean gero agertzea baztertua arraroa da.
Eta horrelakoaren bat gertatuz gero, normalean aldez aurretik tutoria zuekin harremanetan jarriko da, esateko zergatik, ze beste aukera dauden, eta bar. Eta horrelase, ikusten da, nola erreserbatzen den bilera bat. Etortzen baldin bagara menu nagusira, hementxe daukagu baita ere bilerak joanena, eta hemen agertzen dira zuen bileren eskaerak, egoera ezberdinak eta hori guztia. Klikatzen baldin badugu honetan, hori norekin eskatuta, mota presentziala, idatzi duzen oharra eta hori guztia. Hauxe da dena.